ikuspegi integral bat landu beharra daukagu. Eta horren helburu nagusia izango litzateke berriro ere gure herri honetan ez gertatzea horrelagorik eta ez errepikatzea horrelagorik. Eta horrek behar duena da, efektibamente, heziketa bat edatzea gure gizarte honetan, etorkizunari begira, ba justu giza eskubideen adierazpen unibersal hori izan dedila egitan guztiontzako unibersala eta gu guztiok partekatzen duguna. Hori aplikatzen baldin badugu eta hori barneratzen baldin badugu, ba nik uste etorkizuna zentzu guztietan askoz ere hobe enfokatzeko modu izango dugula. Gu jarri dugu programa bat izena duena bizikidetza lantzen, eta gu nahi genuke, ba azkenean Gipuzkoa osoan partekatzea zenbait programa eta zenbait bide, elkarbizitzarekin eta pakearekin, eta azkenean ba, gure arteko trauma hau gainditzeko bide horretan. Nik esango nuke, orain arte behintze programa horrek emaitza onak izan dituela, une honetan 23 udalerritara iritsi gera, eta beraz populazioaren 165-era iritsi gera, alegia, herri horietan ba, biltzen dira Gipuzkoatik 165 hiritar edo biztanle, eta nik uste dut azkenean helburua izango litzatekeela hedatzea lurralde osora. Horregatik niot, azkenean norberak bere ekarpena egin beharra daukala, eta helburu nagusia da ez dadila errepikatu orain arte bizan duguna.